Haupa, Sara! Arratxalde honak etorri! Aran ekarri, mila esker! Bira, Sara, mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko, gonbidapenagatik. Bai, hemendik aurrera dena ongi joango da, zu lasai. Bai. Hemen aritu gara gure artean pixkatxo bat, baina. Osondo. Sara, etxeko azarela esan dugu behin baino gehiagotan. Horrela sentitzen zara, jote zarenean Bilboko erreakziora adibidez, etxean bezala sentitzen zara? Etxean bezala sentitzen naiz, bai. Bai, badira urte batzuk ja, nahiko asentatuta nagoela, eta bai oso gustora gainera juten naiz lanera, eta bai, etxean sentitzen naiz. Eta etxean baino ordu gehiago lanean, edo nola dara mazu, ze askotan ikusten zaitugu? Bai, bai. A ber, gure lan txanda oso esan genezake laburra dela, baina oso intentsua era berean, eta azkenan ordu asko sartze ditugu egunean, eta bai, batzuetan etxetik ateatzen naiz oso goiz, eta gio juten naizenan etxera, gauerdia dia da. Ze egin dezaket orain, eta gero telebista ikusten egon, goizaldeko ordu biak arte, gio jaiki goiz, eta hola, baina bueno, ondo. Zure burua ikusten ez duzun bitartean, ze hori ere marka da ez, telebistari begire jarri, eta horre zure burua ikustea ez da. Neure burua ikusi ez, baina hotza entzun bai. Bai. Zu idatzizko kazetaritzan hasi zinenean, kiroletan aritu zinen. Hasieratik zenekien kirol inguruan amaituko zenuela? Ba, amaitu, ez dakit momentu horretan jakiterik baneukan, baina bai nahi nuen bertan bukatu. Ze gustatzen zaidan arlo bat da, eta gainera uste dut beste zer baino askoz gehiago kontrolatzen dutela kirola. Eta orduan gustatzen zait bai. Eta nor izan da zure aita bitxia edo ama bitxia kazetaritzan? Nori jarraitu dizkiozu pausoak, erreferentea? Jose Ituarte. Ara? Bai, eske teleberri kirolak beti ikusten nituenean etxetik, beti zegoen Jose Ituarte. Eta orduan, bera izan da referente. Bai, kiroletan bai behintzat. Hori esan izan diozu, berari? Ba, ez diot esan. Gaurria badaki. Bai, gaur enteatzen ari da, bera, bai. Bai. Bueno, kirol kazetaria badakigu nolakoa zaren, baina kirolaria, Sara, nolako kirolaria zara? Bueno, gioz eta gutxiago egiten dut, baina egin izan dut kirola, eta dauzkat boladak, bai, bueno, saiatzen naiz gauzak egiten, eta lehenago ere txakurra neukan, eta hile gintza dituela gutxi, eta arekin juten nintzen mendira asko, eta buelta luzeak egitera, baina gaur egun, ez da nagia pixka sartu zait. Boladetakoa zara zorduan, esan daiteke. Bai, boladetakoa erabat. Eta egitekotan ze kirol gustatzen zaizu egitea, ze aukeratuko zenuke? A ber, beti gustatu izan zaizkit kirolak, talde kirolak. Eta zer jokoan baldin badago, gehiago. Zu areto futbolean ibili zinen, ez da? Bai, ibili nintzen areto futbolean, gero padelean, gero bestain bat gauza ere probatu ditut, baina, boladaka. Eta, ez dakit esaten, gustatuko litzaiake futbolean jokatzea, baina mailarik gaur egun ezin dut eman. Ez daukat, ja, sasoirik. Baina, bueno, padelean, ondo, bai, horrelako kirolak, jokoa dagoen kiroletan bai. Eta kompetitibia zara hor. Bai, asko. Zu futbolian ibili zara, areto esan duzu, baina bestela, areto amari futbolian ibili zara, amaika. Futbolan ibili nintzen, lo pasak nere garaian ez zegoen emakumezkoen talderik, eta orduan, ez zegoen ez da atletik ere emakumezkoena. Emakumiena, Ez zegoen, eta orduan, gogoan daukat junginela sondikara, antzegolako talde bat neskena. Eta, bueno, bai, hon nintzen, urte bete futbolia, baina gero institutu garaia zan, eta hor areto futbolakin hasi nintzen, eta gero institutua bukatu zanean guk sortu gendun talde bat, jak gaur egun ez dagoena, baina horre ibili ginen. Azuk zara, zure kurrikuluma irakurtzen ia nekatu ere egin naiz. Bai, Bazu nekatzeko? Ia, nekatu ere egin naiz, da orduan iritsi nahi zenuen tokira, alegia, iritsi nahi zenuen tokian alzaude orain? Esango nuke oso gustora nagoen tokian, baina ni oso kurioso naz. Eta gauza asko egitea gustatzen zaizkit, ez dakit, beti probatzea, beti gauza desberdinak egitea. Eta horregatik, orain gustora nago, baina ez dakit dan autokia. Ez dakit. Behar bada, egon daiteke beste zerbait, ez da? Beste erronka edo libururen bat. Bai. Kirolaren barruan, ala kiroletik kanpora? Kiroletik kanpora. Begira? Begira? Ongi? Zergatik ez? Libururen bat orduan, zango da, egunen batean? Ez dakit. Ikusiko dugu.
Dena den, Sara, hartzen zara gaur egun zu kirol munduan bazarela erreferente bat, ari ginen esaten zta, emakume gazteentzat, aurrentzat, neskentzat, hor zaude aurpegia zara. Bai, eta egia da, esate baterako unibertsitario asko egon direla beti hor nahi galdetzen, aizu, lan bat egin behar dugu, klaserako, eta emakumea, kirola. Egia da, eta kontziente naz horretaz, badakit aurpegia ematen dudala, badakit non nagoen, bereziki gizonen mundua izan den tokian nagoela, bidea egiten ari garela, ze batzuk bagara dagoeneko. Gero eta gehiago. Gero eta gehiago, eta oso posgarria da hori. Bai. ETV-ko redakzioan bertan, asko gara. Hasi aspaldiko Elena Azpeitiatik, eta ez dakit, Janire Fragua, Ana Ramos, ez dakit, asko gara. Eta oso posgarria da. Eta, bueno, zezango nik oso albiste hona dela, emakume hontzat, eta parekotasun hori lortzeko bidean borroka handia dela. Zu hasi zinean ze proporzioan zegoen kontua? Oso gut. Ni hasi nintzanean, ez dakit, 80 hor bueltan. Kiroletan bai behintzat, Gero egia da ETV-ko redakzioan emakume asko eta asko daudela. Baina kiroletan baduela, eskeni, Ia badiru, tia. Urte batzu bai, ez da? Elkarrekin hasi ginen, ni informatibotan eta bera kiroletan, eta elkarrekin ikasi genuen karrera. Hori da. Hori ere bai. Laguna gara. Era guztietako lanak egin izan dituzu, teleberrin ikusi zaitugu, gaur egunen ere bai. Zein izan da arraunean ere bai, udan? Zein izan da eman duzun edo egin duzun emanaldirik bereziena edo lanik bereziena zuretzat? Lanik bereziena kameren aurrean agertzea izan da. Edozein gauzatan, gaur egunen, teleberrin, igual da, beste edozein saiotan, baina erredaktore izatetik kamera aurrean igarotze horrek, ez? Salto hori ematea, ez da? Salto hori ematea, bai, aurpegia ematea eta fizikamente zu nor zaren jakitea eta esagutzea eta hori dana. Baina lan berezirik edo, bastakit, arrauna asko gustatzen zait, esate baterako. Desberdina delako, uda partean delako. Freskoa. Itxasoa. Eta balantza horiek, ez? Bai, jendearekin hitz egin. Inoiz Marizara, ganian ze. Gogoan daukat, eta ez, ze duela 3 urte hasi ginen uretan, elkarrizketak egiten, baina ez ontzitzo horretan, baizik eta Ciudad San Sebastianen, behin, berez nahiko establia dan ontzi batean, aizu, ze gaizki pasatu non. Dena den, orain hitz egingo dugu arraunaz, baina lehenik eta behin ikusi nahi zaitugu, esan duzu bezala, kamera aurrean kirol ezberdinetan begira. Maramarako denboraldia amaitzeko 2 aste falta direnean, erreportaje oso berezia prestatu dizuegu izan ere, elurrean ibili beharrean, airean ibiliko gara. Kaixo ikusentzule eta oso ondo etorri beste aste batez, zu kirolari saiora dakizuenez kirola izango dugu protagonista, kirola mintzagai hemen, ETV-en eta datozen 30 minutuotan. Hasteko hemendik bizikleta hartu eta zeharkaldi bat egingo dugu Transpirren gurpilean. Eguerdion eta bide batez, eguerdi hotz lezamatik ikusentzule, 12etan hasiko da hemen nesken futbola 16. jardunaldiko norgehiagoka injustu ere. Etxeko taldea Atletik eta sailkapen nagusiko 7. Levante aurrez aurre hemen. Guraldetik bestarik ez, hause izan da emetik. Donostiako hipodromotik kontatu behar genizuen guztia 2 etiopiar nagusi. Hemen, 70... Denetarik, Denetarik, hor ikusten da. Eta esara aldatu bapez. Denaz aldatu? Zutako urtik ez dira pasate. Aizu, Mara. Hori izan zen, Mara... Ez dakit, igual 2000 urteko programa da. Beti urtero, astero. Eta berez, ahotsa sartzen dio programa horri. Baina, ez dakit, otu zitzaien jun bar ginela. Beharko zen, egun horretan, eta... Bai, eta jun ginen, kotxe hartu eta ara jun. Eta egin. Eta hori izan zen lehen esan duzun pausu hori, ez da aurrean izango zan... Ateratzaren pausu hori. Bai, izango zan... Lehena ez bada, hor bueltan ibiliko da, bai. Orain bai, hitz egin dezagun arraunaz, 2012an izan zen zure lehen biziko urtea? Bai. Aurpegia ematen, arraun munduan? Bai, 2012an, bai.
Eta nolatan hasi zinen arraunean? Orduko jefiak Mikel Olazabalek eskaini zian eta pentsatu gabe baietz esan nun, horregatik oso saltzeroa nahi zelako eta probatu nahi nuelako. Eta gainera arrauna berez nahi gustatzen zait, beti izan naz oso salia eta jarraitu izan du telebistan, eta netako izan zen arraunaren taldeko kide izatea, benetan ni, bai, aurrera. Bai. Eta oso oroitzapen honak dauzkat, izan zen uda oso berezia, jende asko ezagutu nun, ordezkari, presidente, arraunlari, jende asko, oso lan polita da. Hor bai falta dira zela emakumea gehiago, ikusten mozu beti inguratuta gizonezkoz, ez? Arrauna bai da mundu bat oso, bueno, on emakumea badagoz, baina telebistan eta ikusten danean, kazetari oso gutxi daude emakumeak arraunean, zu? Bai. Holan da? Bueno, bai. Bai, hemen Kontxe bertan. Kazetari bezala, bai, ordezkaritza munduan eta ari da horre pixkanaka, baina oso pixkanaka. Eta aurreko astean jakin dugun albistea zeposgarria, Sortzi... Hori da, tia, konta iguzu albistea, zein da albistea? Albistea da, 2023tik aurrera, legia aurten ez, urrengo denboralditik aurrera 4 traineru izatetik 8 izatera igaroko diela nesken, Eusko Tren Liga. Ze ona. Eta oso ona, oso albiste ona benetan, Bikoiztu egingo da parte hartzea. Beste txanda bat izango dugu, bai, eta hori ere, kirolau praktikatzen duten emakumeentzat, sekulako albistea da, haizu, aukera daukazu, liga batean parte hartzeko, liga potolo enean parte hartzeko. Oso ondo.